Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa telematiko izango ditugu. Lehenik eta behin, Bilboko DDT banaketak ekimenetik Mikel eta Ando izango ditugu. Ondoren, Ego Fundazioko German Ormazabal izango dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1937an, tropa frankistek Bilbo bombardatu zuten. Alemaniako eta Italiako abiazioek hartu zuten parte bombardaketan, eta 30 lagun hil zituzten. Beste 16 hildako eta 40 zauritu izan ziren, Uribarri auzoko tunelean babes hartutako herritarrak harrapatu zituztenean tren batek. Egun berean frankistek ondorengo herriak ere bombardatu zituzten. Amorebieta Etxano, Areatza, Arrigorriaga, Bedia, Bermeo, Etxebarri, Galdakao, Gorbeia, Leioa, Ugao Miraballes eta Zeanuri. 1948ko egun berean, 200 biztanleko Deir Yassin herrixka palestinarrean talde paramilitar sionistek sarraskia eragin zuten. Israelen estatuaren independentzia eta sorrera aldarrikatu baino hilabete lehenago. Bertara joan zen Gurutze Gorriko ordezkari nagusiak adierazi zuenez, 50 inguruk ihes egin zuten, besteak odoletzez hil zituzten, disiplinaz eta ordenak betez. 80 urtetik gorako agureetatik hasi eta 30 ume baino gehiago ere hil zituzten. Sarraskia lau haizetara zabaldu zuten, arabiarrak beldurtu eta joan zeitezen. Hainbat urteren ondoren, 1981ko apirilaren 9an, Bobby Sands Irako presoa Erresuma Batuko Legebiltzarreko hauteskundeetan hautatua atera zen Fermanak hegoaldeko Tiron barrutian, hil berri zen Frank Maguireren eserlekua betetzeko. 40 egun zeramatzan gose greban, eta 30.982 lagunek ukatzen zioten estatus politikoa eman zioten horrela. Sinn Fein lehen aldiz aurkeztu zen hauteskunde hauetara, eta gose greban zeuden preso politikoei ikusgarritasun handia eman zien. Sandsek botoen 41% eskuratuta irabazi zuen, eta aukera errepublikanoa indartu zuen ondorengo hauteskundeetan ere. Maiatzaren 5ean hiltzen Sands, Thatcherrek erabaki baitzuen hiltzen uztea, beren eskaera politikoei men egin baino lehen. Duela 14 urte, 2012ko apirilaren 9an, Inigo Cabacas atletik zale gaztea hil egin zen, ertzaintzak 4 egun lehenago jaurtitako gomozko pilotak eragindako zaurien ondorioz. Atletike jokatutako partida baten ostean, Indautxuko herriko tabernaren inguruan bildu ziren zaleen aurka kargatu zuen ertzaintzak. Ertzain bakarra zigortu zuten hilketagatik, eta handik gutxira kartzela zigorra bertan bera utzi zioten. Istilurik egonez arren ertzainei zeukaten guztiarekin sartzeko agindu zien arduradunak. Urte bete beranduago, 2013an, Espainiako epaitegiek bidali zizkietan atxilotzue aginduak publikoki hautsi eta askegunea abian jarri zuten Donostian. Segi gazte antolakundekoak izatea egotzita atxilotu nahi zituzten 8 gazte donostiarrak babesteko herri harresia zen, desobedientzia ekimen erraldoia. Zigorrak torturapeko deklarazioetan oinarritu zituen Espainiako auzitegi gorenak. Egun horietan gazte auziperatuak bulebarrean egon ziren egun osoz. 100 lagunek osatutako zutabeek laguntzen zieten gauero etxera eta goizero bulebarrera. 10 egunez ekimena indarra hartzen joan zen autoritatei erronka botaz. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, Pasko astea dela eta, agenda ezberdina izango dugu. Arratsaldeko 6etan, aldiz, Milagrosako zibiboxean ipuin kontaketa izango da. Un castillo lleno de historias. Doakoa edukiera bete arte. Ostiralean, Pilotx kale antzerkia izango dugu Mendillorriko zibiboxean. Arratsaldeko 6etan izango da eta doako sarrera librea izango du. Larunbatean, beste hainbat ekitaldiren artean, Unibertsitate antzerkiaren erakustaldia izango dugu Iturramako zibiboxean, antes de que amanezka. Arratsaldeko 7:30 izango da eta euro bateko sarrera izango du. Azkenik, igandean, goizeko 10:00 11:30 Legonautas robotika lantegia izango dugu Milagrosako zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu.
Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Israelek Libanon egindako erasoak AEBen eta Iranen arteko sueten hauskorra zaildu du. Lehenengo puntuan, Teheranek Hormuzko itsasartea itxi zuen ireki eta gutxira. Bigarrenean, burtsak positiboki erreakzionatu zuen akordioarekiko, eta petrolioaren prezioa ia 13% igo zen. Argazki nagusian, emakume batek petaloak botatzen ditu Arga ibaira nazioarteko ijitoen egunaren ospakizunean. Honen titularrean, ijito harrotasuna. Iruñeak hirian izandako 600 urteko presentzia aitortzen du. Eskuineko berrietan, Ogasunak 115 milioi euro itzuliko ditu errenta aitorpenagatik, hilaren 15ean. Azpian, 90 urteko bat 180 armarekin kondenatu dute Iruñerrian. Jarraian, Zunbilan atxilotu dituzte 50 kilo hatxiz eta 7 kilo marihuanarekin ihes egin ondoren. Ondoren, Cesar Azpilicueta futbolaria kontrabandoko erlojuak erosteagatik akusatu dute. Azkenik, 2 partidako zigorra jaso du Osan Belak keinuak egiteagatik. Beheko berrian, errekor berria laguntza juridikorako zerbitzuarentzat, ia 10.000 laguntza kasurekin. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Sueten hauskorre eta ziurgabe batek ekialde hurbileko gerra konpondu gabe uzten du. Burtsak euforiaz erreakzionatu zuen 2 asteko borroken etenaldiaren aurrean, eta petrolioaren prezioak amildu egin ziren. Iranek eta Estatu Batuek garaipena aldarrikatu dute Israelek Libano erasutzen jarraitzen duen bitartean. Irudi nagusian, 50 bat pertsona zeuden zain atzo goizeko 8 baino lehen zita mediku bat lortzeko. Honen lerroburua, medikura joateko eguneroko hilara. Sarrigurengo bizilagunek jasangaitza dela uste dute beren osasun zentroko egoera. Ezkerreko berrian, errentaren gaineko zerga, itzulketak apirilaren 15ean hasiko dira ordaintzen. Online kanpaina gaur hasiko da, eta aurrez aurrekoa berriz hilaren 20ean. Beheko berrian, txosten batek agerian uzten du Adamus trenbidea aurreko egunean hautsi zela. Goiko berrietan, Gregorio Ordoñezen benetako istorioa. Ondoan, Sanzolen azken berria, Gaiarren. Azkenik, Mikel Bidaurreren bizitza berria gurpilen gainean. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. AEBek eta Iranek 2 asterako suetena hitzartu eta bilera baterako hitzordua jarri dute. Lehenengo puntuan, menia indarrean sartu da, baina 2 auzik kolokan jarri dute. Israelen Libanoko erasoaldiak eta Hormuzko itsasarteak. Bigarren puntuan, J.D. Vance presidente ordea izango da AEBen delegazioko burua. Irango ordezkariekin bilduko da etzi, Pakistanen. Argazki nagusian, Teheran, suetenaren berri izan ostean ospatzera atera ziren hainbat herritar Engelab plazara, atzo. Eskuineko berrietan, Osakidetzak zaintza aringarri pediatrikoak indartuko ditu 4 ospitaletan. Jarraian, Agurne Gaubeka, hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendariak dio. Legeriak ez du euskara erabili nahi duen herritarrak gaztelania erabili nahi duenaren pare jarri. Azkenik, Bilbao Basketek 2. urtez jarraian jokatuko du FIBaren Europako Kopako finala. Goiko berrian, Axel Laurensek irabazi du itzuliko 3. etapa, Igor Arrieta esprintean garaituta. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek atzera egin eta sueten hauskorra adostu du Iranekin. Pakistango agintarien bitartekaritzaren ondoren, Washingtonek eta Teheranek 2 asteko suetena adostu dute. Negoziazioak bihar hasiko dira Islamabaden. Argazki nagusian, Israelek suetenari muzin egin eta gogor eraso dio Libanori. AEBek eta Iranek suetena hitzartu eta berehala Israelek azken hilabeteko eraso bortitzena egin zuen Libanoren aurka. Beirut hiriburuan eta herrialdeko beste hainbat hiritan triskantzak eragin zituen. Beheko berrietan, atzerritar batek atxilotua izateko aukera bikoitza du. Ondoan, Surne Bilbao FIBA Europako Kopako finalera itzuli da. Azkenik, Oyer Bidaurrazaga, Lab Tubos Reunidos.
Gardentasun falta etengabekoa da. Euskal Herria Irratian honela dio berriak. Mikel Saralegi. Biogasa energia berriztagarria da, baina horrek ez du esan nahi jasangarria denik. Azken urteetan, nabarmen ugaritu dira biometanizazio plantak Nafarroan, Europako diru laguntzek bultzatuta. Baina benetan irtenbide jasangarriak dira. Sustrai erakuntzako bi kideekin gaiaren atzean dauden interesak, arriskuak eta ondorioak aztertu dituzte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri, Mikel eta Ando, zer moduz? Ondo? Oso ondo, eskerrik asko, zuei. Plazer batzuek hemen izatea, lehenik eta behin. DDT banaketaken izenean zatozte, agian hemen inguruan ezagutzen ez zaituzten jende gehiago dago, konta eguzue favorez lehenik eta behin, hobeto azalduko duzu eta, zer den edo nor den DDT banaketak? DDT banaketak material politiko anitza, liburuak, musika editatu eta banatzen dituen kolektiboa gara. Ez gara gu biok soilik, 10 pertsona gara, más o menos. Eta geure helburua merkatutik kanpotik dauden kolektibo autogestionatuak laguntzea eta material politiko hori zabaltzea. Noiz eta nola sortzen da proiektua? Baitu, 1989an hasi zen proiektu hau, eta sortu zen Bilboko Alde Zaharreko gaztetxean. Justo okupatu zen 86an eta kolektibo honek bertan jorratzen zituen bere aktibitateak, eta batez ere zen auzoko eta Bilboko musika taldeen maketak banatzen, editatzen eta hori ez. Eta gure lehendabiziko referentzia izan zen kasualitatez Barrikadaren single pirata bat. Eta hortik ja abiatuta gaur egunera arte. Zer esan nahi du kolektibo autogestionatua eta anti-autoritarioa izateak? Hori da, geure ideia, merkatutik eta gobernutik kanpoko ekintzak sortzea da. Azkenean, guk geu sortzen dugu gure lana, guk geu kudeatzen dugu dana, asanbladan erabakitzen dira gauzak, eta hori da pixkat ideia. Azkenean, danon artean gauzak erabakitzea, eta geure inguruko eta Euskal Herriko osoko materiala ateratzea guk geu. Aipatzen duzuen, 1989an hasi zinetela barrikadarekin single pirata batekin. Ordutik honaino formak aldatu dira, koloreak aldatu dira. Nola aldatu da, DDT? Nola? Zentzutan esaten duzu. Aldaketak... Esan, Marcos. Aldaketa, ez dakit, gizartearekin suposatzen dut, baina egia da, guk ez garela asko aldatu. Eta hori bai, esaten digutela gure abiapuntua jarraitu dugu berdina izaten, gure ez dakit, politika egiteko era berdina da, gure ildo politikoa jarraitzen du berdina izaten, gauzak egiteko ere era berdina da, beraz, nahiz eta gizarte igual asko aldatu, guk ez gara dezente aldatu eta igual horretan datza ere DDTren filosofia. Uste dut nik, ez dakit. Jendia aldatu da, asanblada beti dago aldaketa konstante baten, eta igual formak pixkat aldatu dira, onja modernizatu gara. Bai. Webgune daukau eta ana, eta sare sozialak, baina egia da, geure ideia hori, funtsezko ideia horiek, ez direla inbeste aldatu.
Zer defendatzen Egia da, duzue gu daukagula- politikoki? Barkatu, esan? Ez, esango nuke hori. Guk errelebo gaztea ikusten duzuen moduan hemen, Mikel bezala, errelebo gaztea daukagu eta hori, pues, kriston lujo bat da. Eta egia da, beraiek ere ematen digutela, pues, txarrei, pues, hori, gaurkotasun hori edo freskotasun hori, eta pues, Mikel esaten duen moduan formak ere hor bai aldatu direla, ez? Beste hizkuntza bat dago kalean, gauzei aurre egiteko ere beste politika batzuk daude, eta horri ere pues, garrantzia ematen diegu, eta eskerrak daukagula pues, kalea zapaltzen duen gazteri honek. Aipatzen zenuten gizartea aldatu den arren, zuen hildo politikoa aldatu ez dela eta jarraitzen da zuela bereina defendatzen. Zer da defendatzen da zuen hori politikoki, kulturalki? Hombre, Mikel igual lehen esan du, merkatu arauetatik kanpo dagoen materiala bultzatzea, eta hori oso importantea da. Guk hemen, adibidez, pues, beste liburu denda edo disko denda komertzialetan, inoiz publikatuko ez luketen materiala daukagu. Eta hori guretzat super garrantzitsua da, eta jarraituko dugu horrela hasi zen hasieratik, eta gure laguntza, horretan datza. Tortzen da talde bat, edo talde asko ez, kasu honetan esaten, ez daukatela dirua bere diska ekoizteko, eta gure prozesua da, diska hori adibidez hartzen dugu, entzuten dugu, letrak entzuten ditugu, eta gero ere, konpromesu bat ere ematen diegu, eskatzen diegu ere taldei, gu daukagu halako listatxo bat, eta horretan, gure konpromesua da, baita ere, leku autogestionatuetan egotea diska hori, prezioa ez izatea kompetentzia bat, beti mantentzea berdin, ez egotea, saiatzen dugu ere prezio bajuak izatea, nahiz eta guk, DDT daukan beste gauza bat, ez garela diruarekin mugitzen. Hau da, ez dugu egiten hau dirua irabazteko, eta horrek ematen digu plus bat. Guk nahiago dugu diska merkeago izatea, baina jende gehiago eskuratzea, eta ez jartzea adibidez, 30-38 eurotan eta gu dirutza egitea. Baina, hemen adibidez, filosofia hori asanbladara zabaltzen da, adibidez, hemen egiten den lan guztia, lan militantea da, guk ez dugu kobratzen da egiten gaur lanagatik. Ez da txandak edo hemen dendan egoteagatik, ez da liburuak maketatzeagatik adibidez. Hori egin dugun lan militante mota da. Zerri deitzen diozue kontrakultura? Segurazki, ez dakit, meistean ez dagoen edo guretzat kutsu politiko edo zirikatzaile edo kritiko bat daukan orori, ez? Ez dakit nire auzoko lagunak inoiz irakurriko ez luketen gauzak edo entzungo ez luketen gauzak publikatzen ditugu. Hau da, inoiz ez dira agertuko telebistan, inoiz ez dira agertuko medio konbentzionaletan, eta, nire ustez hori da guk bultzatzen dugun filosofia hori, ez? Guk horretan bizi gara. Así que... Bai, kaletan sortzen dana eta ez, igual bulegotan edo. Eta arrakasta zer da zuentzako? Hau da zuen egunerokoan egiten duzuen lan horretan, zer da zuentzako arrakasta? Bizirik jarraitzea, ez soilik, baino azkenean, ja 40 urte dira musika eta material hori ekoizten, eta hori niretzat behintzat arrakasta handia da. Talde asko etortzea ona, jendeak geu ezagutzea eta material hori zabaltzea eta jendeak guk ekoizten dugun musika edo ekoizten ditugun liburuak irakurtzea edo entzuteak. Hori arrakasta da niretzat, material hori eta ideia hori zabaltzea jendeai. Egia da oso polita dela ikustea zelan etortzen den jendea bere materiala zelan etortzen den gure asambleetara, bere materiala aurkeztera,
igual hori da, jodia, Mikel esan duen moduan, ia 40 urte eta gero jendea jarraitzen du, eta sinisten du, eta babestu nahi du ere proiektu hau. Orduan hori ere izan alda arrakasta, baina guri arrakasta inoiz izaigu importa, eta gu beti izaten dugu como molar no mola, osea, hori argi dago. Eta arrakasta, bai, behitu, justu orain, ari garena egiten, lokal aldaketa, beste aurpegi bat ematea, ezakit, aurrera jarri, osea, ikustea zelan 89an gazte batzuk idei zoro bat izan zutela eta bapatean ia 40 urte eta gero hemen jarraitzen dugula, nire ustez hori da arrakasta. Ezakit. Sareetan edo webgunean irakurri detenez, atera dezue komunikatu bat, orain sartuko gerala komunikatu horren edukian, baina aurretik galdetu nahi nizuen komunikatuaren bukaeran jartzen dezue 1989tik dirua galtzen. Zer esan nahi duzu esaldi horrekin, iruditu zain nahiko kuriosoa hori jartzea, eta galdetu nahi nizuenea zergatik erabakitzen duten hori jartzea. Eske hori errealitate bat da. Osea, da gure, guk orain dirubilketa honekin, kanpaina honekin, egia da, dirua eskatzean nahiko kutera dela, ez? Baina umore puntu hori ere jarri nahi genuen, guk ere nahiko paiasoa garelako, eta beti egin dugu farre, kolektiboa beti dagoela dirua galtzen. Eta agia da, gure edizioak saltzea kostatzen zaigu, baina baita ere banatzailea gara, orduan editatu, denda mantendu, beste liburu bat, gero beste diska bat, beste dirua jartzen, eta egon gara horrela bizitza osoan. Eta beti ostras, diru gutxi daukagu, ezin dugu ordenagailu potente bat izan, baina aterako dugu beti diruarekin malabareak egiten. Orduan, egia da, guk horrein dela urte asko, barre egiten genuen, ze jendea esaten zigun alako kritika bat, atera da talde bat, inor ezagutzen ez duena, lasa, izu joan DDT-ren gana eta horrek aterako dizuten zakit. Boston kopia? Boston kopia! Eta ja salduko dira, 20 urteetan, más o menos. Eta guk hemen daukagu hemen kriston altxorrak, porque, claro, atera genituen, 80. urtean, diska pila, kasete pila, eta onio daukagu hemen altxorkutxa handia, claro, inbertitu genuen pila bat. Eta onio saltzen dira, ojo, interneten ere eskatzen digutelako gauza bitxik pila bat, baina bai, inbertsio asko eta gero saltzen dugu como a kontagotas edo. Orduan, palmando pasta. Bueno, eta orain bai, komunikaturren edukiari buruz hitz egiten, diru bilketa egiten ari zarete, ondo esan duzun bezala. Zertarako da diru bilketa? Bueno, ja 40 urte ja pasa dira eta erabakien dugu lokal berri bat behar genuela. Parte espekulazioa eta gentrifikazioaren eies egiteko hortik, eta baita ere jabetza kolektiboa sustatzeko, Bilbon referentzia politikoa daukan gune bat sortzeko, eta gure txoke aukitzeko gure auzoan, la verdad. Hoi da, zer geuria aukitzeko eta DDT-ren existentzia pixkat bermatzeko baita ere. Bitu, eta lehen esan dakoaren ari garelako 89tik alokairu bat ordaintzen, orduan, dirua galtzen. Diru pilo bat sartzen, eta esan dugu, kolektibo hau indartsu dago, potente dago, igual momentu aldu da gure beranaldi berriei espazio bat ematea eta ja izatea leku finko bat. Orduan, hortik ere, hemen, justo gure auzoan, atera zen lokal bat, eta ez genuen birritan pentsatu, eta auzo guztia dago gurekin oso pozik eta animo pila bat ematen. Beraz, uste dugu idei ona izan dugula, baina oso erronka potentea da. Eta gainera auzoan nahiago dute, DDT bat eukitzea, hemen sortzen ari diren, ez dakit tabernak edo, taberna berri gentrifikautuak. Adibidez, guk orain gauden lekuan, Martxanak aian, hori da ejemplorik handiena. Eta ezagutzen ez duenak,
dago justo hemen Bilbon, erdian, ibaiaren aurrean eta merkatuaren aurrean, eta justo gure ondoan, azken 4-5 urtetan, ireki dituzte, taberna pijo pila bat, inongo pertsonalitatea ez daukana, eta auzoarekin inongo elkartasun adierazten ez duenak, ez? Eta gainera ikusi dugu zelan, auzokideak izan dituztela kriston bronkak beraiekin, zarataragaitik, eta ez dutelako errespetatzen, eta guk ere ez gaude bat ere eroso, ez? Guk auzokideekin beti izan dugu harreman estua, baita ere auzokideak erabiltzen dute gure lokala azte nagusian, eta beti izan dugu hartu eman hori, harreman polit hori, eta naskagarria da ikustea zelan Bilbon zer norantza hartzen ari den. Bilbira itzuliko zerate, zer esan nahi du auzo horrek edo inguru horrek zuentzako? Kolektiboan dauden pertsona askotako haien etxea, haien auzoa da, eta dana. Igual ez gara guztiok Bilbekoak edo Bilbizarrekoak, baina denbora asko pasatzen dugu hor, eta gainera harreman estua daukagu auzoarekin, auzoko jendearekin, auzoko kolektiboekin. Azkenean guretzat Bilbo zaharra osoa, baina Bilbi konkretuki justo plaza da. Gure etxea da, hor eroso sentitzen gara, hor geure jendia dago, eta gure lekua da. Bai, egia da Bilbi dela alako, ez dakit, leku oso politizatu bat, eta guk bertan ekintza pilo egin ditugu, kontzertu pilo, itxaldiak ere, eta orduan beraik daude oso pozik ere, Mikel esan duen moduan, auzoari bizia emango diogu, eta kate taberna edo Starbucks edo alako mierda bat ez jartzeak, bada ere lekua iragaztea eta lekua politizatzea. Eta beraz, guk hor egongo gara eroso, baina eroso. Eta gure jendea dago hor, dedetera etortzen diren den publiko hori handagoelako ere, orduan gu, igual getizatuko gara hor, horretan ere autokritika egin dugu eta igual espazio hau galduko dugu, espazio gentrifikatu hau, ez dugu borrokatuko, eta joango gara leku erosoago batera. Hori bai egin dugula autokritika bat, baina guretzat ere eta mentalki eta emozionalki aurrera pauso handia izango da. Ez dakit dagoeneko buruan daukazuen, baina nolakoa izango da lokal berria? Orain ez gaude hor, orain geure lokal zaharrean gaude, baina gutxi gora bera, zer izango da, más o menos bikoitza edo. Ia bikoitza, bai. Bai, asko zaundiagoa, almazena eta guzti eukiko gu. Ja, eske... Bai, zerotik hasi gara lokala eraikitzen, de hecho, lan egunak dauzkagu eta jendia etortzea laguntzea. Eta, bai, geure gustora dagoen lokal bat izango da. Zerotik hasita, eta hori, guk geuk eraikitutako lokala. Lokal horretarako diru bilketa egiten ari zerate. Zaila egiten zaizue dirua eskatzea? Bai, egia esan dirua eskatzea, jutea norbaiten gana esatea, mesedez, dirua behar dugu, proiektu hau bizirik jarraitu ahal izateko, handok esan dugu, pizkat kutrea da batzutan, baina baita ere, dirua eman dugu historikoki eta gaur egun baita ere, hainbat proiektu atera ahal izateko, eta pixet, izatea en plan, hoy por ti, mañana por mí, bueno, pues hoy por mí. Bai, gainera ere, gure bezero, aspaldiko bezero batek, esan zigun, ostras, eske, garaia da zuentzat dirua eskatzea. Egon zarete dirua emoten jende, ez bakarrik jende eta kolektiboei, musika taldei, idazleei, jende anitzeri eman diogu diru pilo bat. Eta eskatu digutenean, eta ez bakarrik dirua, baizik eta materiala. Baita ere, diru ateratzeko edo
zozketak egiteko, auzoan beti ematen dugu halako liburu sorta bat, edo gure edizioen sorta bat, eta horretan ez dugu, beti izan gara oso eskuzabalak. Orduan aldu zaigu, eta inongo lotxerik gabe eskatzen ari gara, eta eskatu behar dugu, vamos. Lehen aipatu duzu, Mikel, honen bitartez jabetza kolektiboa ere bultzatu nahi zuela. Zer ulertzen duzu ezuek jabetza kolektibo hori aipatzean? Azkenean, lokal hori ez da inorrena pertsonalki, asambladerena izan behar da. Igual, lokal horrek. De hecho, geure kultura elkartaren izenean dago lokala, ez? Bai. Ez da pertsona fisiko den baten izenean. Ideia da hori, asamblada aldatzen bada ere, lokal hori DDT-rena izatea. Eta gero, igual, denon artean ere erabakitzea DDT egunen baten desagertzen baldin bada, beste kolektibo bateri pasatzea, beste ekintzak politikoak egiten edo egingo duen beste kolektibo bati ematea, hori argi daukagu. Eta inoiz ez dugula horrekin espekulatuko, ez alokairu soro bat jartzea edo halako mierdak. Gu eske pairatzen ari gara bortizkeri eta violentzia hori, ez? Bai alkilerretan, bai etxegabetzeak hemen gure auzoan, esan behar da Bilboko alkate honek gustuko duela, ez? Poliziarekin etxegabetzeak egitea, pero padroiarekin ere pairatzen ari den miseria oso gogorra da. Justo gure auzoa honek oso migrantea da, oso langilea da, eta dirudi molestatzen duela, eta hemen ikusten da benetazko errepresioa, egunero. Hau da nazkagarria. Orduan, guk hau pairatuz edo ikustea, egunero, kontzientzia hartu dugu hori guk ezin dugula, horren kontra gaude eta borrokatuko dugu beti, noski. Eta jabetza kolektibo horrek bermatzen dau logika horiek, geure eskuan dagoen tartean ez zabaltzea. Guk ez dugu gure izan horren parte. Zenbat da behar dezuen dirua? Okerez banago, erosketa egiteko eta baita aurre egiteko, zenbat diru behar dezue? Eta gainera izan gara oso argi gauza honekin, jarri dugu, zenbat kostatu zaigun, guk beti pentsatzen dugulako diruarekin argitasuna dagoenean, ero laguntasuna bermatzen dela, ez? Eta lokalak kostatu zaigu, 75.000 euro, eta hori da eskatzen duguna. Gero ere, era ezberdin batean egin dugu eskatzen prozesu hau, ez? Ez dugu inongo plataformarekin egin, gero komisioak ez hartzeko, gure kontu korrente bat jarri dugu eta hor nahi duenak ematean. Jendeak zer jasoko du trukean? Maiatzako 29an adibidez, jaialdi bat gabiz zeratzen, Astika herrian, Erandioko gaztetxe baten. Eta hori, edozein pertsona dago gonbidatuta, etortza. Eta ez dugu, hori ere pentsatu genuen, Marcos, zer eman eta hitz egin genuen jende ezberdinarekin, dirubilketan gu baino lehenago burutu dutenean halakoak, eta beti, kontuan izan behar duzue, diru kopuru txiki batekin eman behar duzula, diru pizka bat handiago batekin eman behar duzula, beste hau, gero besteai ez dakizen bat. Eta ez genuen ondo ikusi, jende guztiari berdin tratatuko geniola, 5 euro edo 500 euro jartzen baldin bazuten, eta zer emango diegu, kriston lokal polita eta kriston harrera polita. Eta guk ere, diru eman dugunean inoiz ez dugu eskatu ere zerbaitak kanbio. Esan nahi dut, sinisten dugu, bultzatzen dugu, eta horrela lagunak. Eta egingo dugu zerbait. Baita ere adibidez, imprenta autogestionatu batekin ere lan egiten dugu,
dirua behar zuten makina batzuk erosteko, guk diru desente jarri genuen eta, bueno, pues, ez diogu ezer eskatu. Igual, hemendik aurrera esan adostu genuen truke bat, ez? Truke hitza ere, banatzaile autogestionatu hauetan, zerbait galdu dena edo, ez, guk beti trukaren aldi egon gara, eta hori bai ikusi dugula galdu dira urteetan zehar. Eta hori, pues, ja ikusiko dugu zelan egingo dugu lan hemendik aurrera. Baina hori guk jendeari eman, pues hori, maitasuna eta lokal polit bat. Ez da gutxi, Claro. Eta oraingo zer entzunari zerate jasotzen? Nahiko ona, la verdad. Nahikotxo donazio individual ari gara jasotzen, eta jendea oso eskuzabala izaten ari da, eta oso eskertzekoa da, asko. Hemen etortzen den jendeak dirua ematen dago. Azkenean geure ingurua nahiko militantea da, eta jendeak inguru hauetan dirua daukanean, ez dauka hainbeste arazorik, gustatzen zaizkion proiektuetara diru horiek ematea. Sentitzen dezue jendearentzat etxea zeratela? Jende askoentzat, bai, de hecho, askotan etortzen da jendea eta etortzen da esaten, ni idetera etorri nintzen lehenengo aldia, duela 20 urte, Iturribiren zeudenean, jendea ja dauka historia deterekin, hori dinot, ja 40 urte, ja. Eta jende askorentzat, jende asko hemen politizatu da, jende asko hemen deskubritu dau musika asko, eta, batzuentzat, pixka rituala izatea, ona etortzea, noizean behin, diska batzuk hartzera edo liburu batzuk hartzea. Posible da merkatutik kanpo lan egitea? Posible eta beharrezkoa. Bai, noski posiblea dela. Eta gu gara halako adibide txiki bat. Baina badakigu jende asko eta proiektu asko gaudela horrela. Así que bai, beharrezko gauza bat dela uste dut. Zer gertatzen da sistema honetatik kanpo ateratzen ez bagera? Lehen eta behin kulturaren homogenizazio bat bizikoa da. Azkenin, hori, zirikatzaia dan kultura edo dan, ekoizpena hori galduko litzateke, hori fijo. Azkenean, boterei ez zaio interesatzen gauzariek ateratzea. Eta, herriko jendearentzat aukera asko galduko zian, adibidez. Bukatze aldera pixka bat, dirubilketa egiten ari zerate, pertsonaren batek lagundu nahi izan ezkero, baina dirurik jarri ezin baldin badu, nola lagundu dezake? Hainbat modu daude edete laguntzeko, lehegetan logikoki diruz laguntzea, baina horretaz aparte lan egunetara etorri aldea, edo publizitatea egin aldute, edo adibidez eragozpen fiskala egin aldute, pegatinak itxatxi, sare sozialetan aipamenak egin, eta azkenean, geure webgunean, dedetebanaketa.com, informazioa dana dago, eta hor, hainbat baliabide dauzkagu geuri laguntzeko eta nola egin alduen pertsonak, eta hori, lan egunetara etorri, donazioak egin, publizitatea egin, eta orain eragozpen fiskalaren kanpainarekin hasi genuela, eragozpen fiskala egin. Hori da, eragozpen fiskalan egiteko ere aukera polita da, guk ere DDT-kideok ere eragozpen fiskala egin dugu beti, eta aurten egingo dugu ere kanpaina txiki bat DDT-ri ere laguntzeko. Esan behar dugu ere, eta bernetan egin dugula halako fanzine txikiak non azaltzen diren, eta ere justo orain galdetu diguzuna, zelan lagundu. Orduan oso grafikoki ere, eta oso era txukunean ari gara zabaltzen
zelan lagundu DDT eta hori. Bukatzeko, gaur egun DDT zer da? Denda bat soilik, zerbait gehiago konta eguzue? Bueno, geuk denda daukagu, hori bai. Aparte webgunea daukagu, eta pixat geure inguruan eragile politikoa gara. Baina bai, jendea entzat, normalian hori denda bat gara eta webgune bat daukagu, ddtbanaketa.com. Eta, bueno, sare sozialak bat dauzkagu baita ere. Eta DDT jarraitzen du izaten editorial bat, hau da, liburuak eta diskak publikatzen ditugu, banatzailea ere gara, estatuan ere banatzen dugulako gure materiala, daukagu aspaldiko harremanak, eta gero, bueno, hori, nik esan duen moduan, leku fisiko bat daukagu, aurkezpenak egiten diren lekuak, txarlak egiten diren lekuak, guk asambleak egiten ditugun lekuak, eta jaitxoren bat ere egiten diren, baita ere kontzertuak egin izan ditugu hemen, hasi que bai, erabiltzeko espazio bat da ere. Mila esker Mikel eta Ando etortzagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Uste dut ez, hemen dakagu txuleta bat, eta... Txuleta bat egin dugu, eta nahiko ondo egin dugu. Bai, hori, mila esker zuei, eta, bueno, alde neinean eskertuko genukela DDT-ri laguntzea eskaintzea. Mila esker zuei etortzegatik eta egiten duzuen lanagatik baita ere. Eta behar dezunerako hemen izango gaituzue. Jo, eskertzen da pila bat, Mila esker. Baita zuei ere. Nale, agur. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, eta nire patineterako, eta autonoma banaiz eta bajamanago, arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur udaberriko giro eguzkitsua. Zerua hodei gutxirekin egongo da orokorrean, noizbehinka erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko diren arren. Kostaldean be hodeiak ere ager daitezke. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira kostaldean eta 20 gradu ingurukoak izango dira. Barnealdean ia ez dira aldatuko eta 25 graduren bueltakoak izango dira. Egunaren bigarren partean ipar-osagaiko haizea nagusituko da eta hegoaldean zakartu egingo da. Ostiralean udako eguraldia izango da. Ipar isurialdeko zenbait lekutan be-hodeiak ikusiko ditugu oraindik, batez ere kostaldean eta goizean goiz. Gainerako orduetan eguzkitsu egongo da, zerua ia garbi. Goizean hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du kostaldean. Temperatura maksimoek berriro ere gorantz egingo dute. Orokorrean 25 gradutik gorako balioekin eta barnealdeko leku askotan 30 graduko inguruko balioekin. Kaixo eta ongi etorri gurera, Germán, zer moduz? Kaixo, egunon. Gaurkoan Egoren izenean zatoz, konta eguzu, favorez, lehenik eta behin, hobeto azaltzeko, nor zeran, zein den zure rola Egon eta zer den Ego, klaro. Bueno, Ego akronimo bat da Euskal Herriko Gazte Orkestra, gure herriko gaztez osaturiko orkestra bat, hasiera 1987an eman genion Juanjo Mena zuzendariarekin eta horrek esan nahi du datorren urtean 30 urte hurrena izango deula. Urtero gazte berriak inkorporatzen dira orkestrara eta gaur egun esan genezake ia 1800 baino gazte gehiago pasa direla orkestraren kide izatetik. Nere rola koordinatzaile nagusia da,
eta horrek suposatzen du, kudeaketa mailan orkestraren gorabehera guztiak, eta baita ere artistiko mailan irizpideak, gure zuzendari artistikoarekin amankomunean jarri eta aurrera eraman, bultzatu eta gauzatzea. 87an sortu zen urtean, nondik sortu zen, zergatik, ze arrazoiengatik? Garai hartan ni Euskadiko Orkestrako zuzendari nagusia nintzen, eta Eusko Jaurlaritzaren hizkuntz eta politika kultura eta hizkuntz politika linguistikaren pean gaude. Eta garai hartan sailburua zen Mari Carmen Garmendiak, kezka hori nolabait luzatu zian ikuste genuelako behar hori, ezta? Momentu hartan kontuan eduki behar da, ez zegoela ez musikene, hau da goi mailako musika eskola, ez zegoen ez Baluarte, Iruñaren kasuan, ez da Kursal eta Euskalduna Jauregiak, ezta? Orduan, pentsatzen gendun guk ere ekarpen txiki bat egin genezakela gazteengan, eta hori dalata uztaila, okerrezpanago 97ko uztailean hasiera eman genion proiektu zoragarri honi. Proiektu honek ze eskaintzen die gazte musikariei? Gehien bat beraien bilakaera artistikoan, baina nik esango nuke artistikoa zat baita ere personal mailan, ezta? Ekarpen nik garrantzitsua, eta ez da nik esaten dutelako, baizik eta beraien urteroko balantzean eta esaten dutena, ezta? Eta da, beraien ikasketaz gain, askotan urte hauetan aldatzen joan da jainkoari esker egoera, baina garai hartan adibidez orkestra mailan eta oso aukera gutxi zeuden gure gazteentzat, ezta? Orduan pentsatu genuen nolabait beraien egunerokotasun hortatik pixkat teraz, eta noski kontuan izanik, eguneroko ikasketen horiek kontuan izanik, pentsatu genuen garrantzitsua izan zitekeela praktika orkestrala eta ganbara musikan eta lantzea normalen eta ohikoa etzen beraientzat errepertorio bat, ezta? Eta hori dela eta beti beraien oporralditan antolatzen diren topaketak gauzatzen ditugu, normalean udan eta eguerri inguruan, eta horrela funtzionatzen duten munduan zehar gazte orkestra denak esango nuke. Batzutan aste santuan ere egin izan dugu, momentu honetan entzunaldiak ere egiten ari gara kide berriek inkorporatzeko orkestrara. Eta nik hori esango nuke, ez da, gehien bat praktika orkestralean, aditasun eta trebetasun hori hartzen jutea, eta nolabait zubi izatea beraien ikasketak eta mundu profesional bitarte horretan, ez da? Hori da, behintzat asmoa, ez dakit lortzen ari garen, baina behintzat gure egitasmoa hori da. Hori izan da eta hori da. Eta zer da egok egunerokoan egiten duena? Egok, esan deten bezala, ez da, hau da, denboran ez dauka denboraldi bat, orkestra profesional batek, Nafarroako sinfonikoak izan dezaken bezala, ez da? Esan deten bezala, gazte orkestrak denak oporraldietan aritzen dira, eta horren arira, 3 epealdi edo bereiztuko nituzke, ez da, gure kasuan behintzat, bat, aste santu inguruan beti entzunaldiak egiten ditugu, momentu honetan eren bat baino gehiago, ia 140 errenobatuko dugu aurten, hau da, gutxi gora bera 35-40 gazte berri sartuko dira orkestan, eta gero, aurretik datozen kideak gehi aurten gehituko direnak, udaran eta neguan egiten deuna topaketa deritzaiona, ez da? Hau da, ensaioak alde batetik, aldez aurretik adostutako egitarau batekin, eta berdina neguko kasuan. Aurtengorako benetan erronka diren obrak ditugu, eta lehenengo aldiz gainea
pixkat motivazio hori ere bultzatu nahiean, egoko kide diren bi musikari gazte bakarlari bezala izango ditugu orkestraz lagunduak. Eta zer dauka berezi egok, edo zer egiten du berezi? Bueno, nik esango nuke, ez dakit berezia, baina behintzat gure daukaun aurrekontu txikiarekin saiatzen geana da bat zuzendari aldetik jende interesgarriarekin kontatzea. Hau da, azkenean da nolabait erdian gure gazteak jartzea, ezta? Hau da, egiten ditugun ekimen guztiak beraiei zuzenduak dira. Orduan alde baterik zuzendaritza, artistiko eta musikala, bestalde lantzen dugun errepertorioa, normalean beraien ikastetxetan egin ezin dezaketen programa bat landuaz, eta hirugarren, baino ez horregatik behar bada importanteena irakasleak. Hau da, kontuan izaten du, bai, gure musika eskoleta, goi mailako musika eskoletan dauden musikariekin kontatzea, baina gehien bat internazional nazioarte mailan erreferentek dian orkestretatik musikariak kontratatzea nolabait irakasle lan hortan. Ez da, kontuatu gea gainea beraientzat, gazteentzat ekarpen handiena eta interesgarrien ireitzezetzaiena da zein duten irakasle bezala. Eta alde hortatik, egia esan behar deu gure humiltasun osoz, baino goi mailako orkestrako kideekin kontatzen ari garela. Hori da ustet egok izan dezakeen balio erantzia eta ekarpen importantenetako bat, ezta? Aldi berean aipatzen duzue, ego ere badela proiektu estrategiko bat. Zergatik esaten duzue hori? Bueno, kultura sailean horrela markatu zen, kontuan izanik, talentua alde batetik, gure gazteak direla, kontuan eduki behar da baita ere kultura sailarez gain 3 kutxetako fundazioak gurekin daudela, ez patronu bezala, gure kasuan patronatu bat dago, fundazio bat izan garen momentutik, eta horrek suposatzen du nolabait, jaurlaritzak, Eusko Jaurlaritzak markatu zituen ildo nagusiak kontuan izanik, hor nolabait sartzen garela, ezta? Hau da, kontuan izanik musika, talentua, gazteak eta etorkizuna, ezta? Nolabait gure rolik importantena hori da, ezta? Eta horra igea baita ere lantzen gure topaketaz gain akordiotara iristea gure inguruko, ez bakarrik, baino gehien bat gure inguruko orkestra profesionalekin. Lan hola, bai Nafarroako orkestra sinfonikoa, Bilboko orkestra eta Euskadiko orkestra. Hau da, gure gazteek oportunidadeak izan ditzaten beraien programazioetan parte hartu eta pixkana esperientzi hori lortzen joan alizateko. Hasieran aipatu duzu bezala, entzunaldiak egiten ari zerate orain. Konta iguzu, zertarako diren entzunaldi horiek, ze baldintza bete behar diren, nork har dezaken parte? Bai, entzunaldiak da, ez dakit dan sistemarik hoberena, baina azkenean ordu laurden baten gazte batek bere postua jokatzen du, baina egia da mundu guztian ezarrita dagoen sistema dela. Gure kasuan ez daukagu adin minimorik, bere garaian bai, baina gaur egun guk uste dugu talentuak ez dula adinik eta alde hortatik irekia dago eta goitik 24 urte dira gehiengo adina. Eta zergatik 24, hasiera baten 26 zian, baina egia da, azken urtetan ikusi deu normalean adin ertaina 21, 22 izaten dela. Eta badu bere zentzua, ze adin horretan gazteak goi mailako ikasketak egiten edo ia bukatzear daude, ezta? Hala ere denetarik daukagu, hau da, baditugu ikasketak bukatu eta masterrak egiten ari direnak, baita masterrak bukatu eta ja pixkana orkestra profesionaletan lanean
ari direnak, baita irakaskuntzan ere murgilduta dauden gazteak. Orduan, horiek dira pixkate baldintzak, ezta? Eta musikalki hitz eginez, hori izaten dugu alde batetik baita ere oso estandarra eta munduan zehar oso ezarria dagoen obra obligatua edo esaten dana, instrumentu bakoitzarako, eta gero zenbait repertorioko estrakto orkestalak. Gure kasuan, pandemia ondoren, bideo bitartez egiten ari gara entzunaldiak, horrek ere baditu bere alde onak eta txarrak, ezta? Txarra baino gehiago esango nuke, esperientzi bat baita ere badala presentzialki jo behar izatea tribunal baten aurrean, ezta? Baino bestalde baditu zenbait abantaila, ezta? Bat da, gazteak ez dutela inungo kosterik asumitu behar desplazamentuengatik, eta entzunaldiak egiten diren lekuaren arabera. Bestalde, denbora daukatela baita ere beraien probak eta egiteko, baina grabatzeko garaian ere zenbait baldintza jartzen ditugu. Eta egia esan behar baldin badet, izugarrizko bideoak jasotzen ditugu kalitate ikuspuntutik. Kontuan eduki behar da gazteetaz hitz egiten ari garela, eta ez jotzea bakarrik, baizik jotzeaz gain, aurkezten dituzten bideoen edizioa eta zoragarria da. Orduan pentsatu genuen, eta egia da aspaldi hontan orkestra profesionaletan ere gero eta gehiago ezartzen ari dan metodologi bat dela. Beraz, guri behintzat funtzionatzen ari digu, eta uste dut erreztu egiten deula gazteei aurkeztu ahal izatea. Horri buruz, galdetu nahi nizun, aipatu duzu telematiko egiteak badituela onurak eta desabantailak, baina bideoak bidaltzen dituztenean, nola baloratzen da hori? Hau da, presentzialtasun hori galtzen denean, imaginatzen dut, baloratzea ere zailago izango zaizuela, zer da kontuan hartzen duzuena? Bai, kontuan eduki behar dela, ez garelari bakarlari bat aukeratzeko audizio eta entzunaldietan, ezta? Hau da, adituak noski dira tribunalaren parte, beraien artean zuzendari artistikoa, eta gero espezialistak instrumentu bakoitzean. Orduan, beraiekin hitzordu asko egin ditugu sistema honen inguruan, eta denak zioten sistema honek sistema oso baliogarri dala, eta zeitun, hau da, adituak zeitun kontuatzen dira, zeinek daukan talentua, zeinek behar bada baita ere grabatzeko baldintzak hainonak ez izanik, zenek daukan talentua afinazio aldetik, dinamika aldetik, artikulazioa, zeitun ikusten da. Hor arazoa izaten dugu askotan, eta hori da niretzat personalki gogorrena, azken urteotan, esan beharra dago, nik ustet gure Euskal Herri honetan lan oso garrantzitsua egiten ari dela, bai azeratik musika eskoletan, konservatorio profesionaletan, eta gero goi mailako zentroetan. Eta hori nabarmentzen da gazteak erakusten duten mailan. Orduan, gogorra izaten da askotan jendeak kanpoan utzi beharra. Eta ustearen arrazoia ez da maila ez dutelako, baizik eta maila izugarri igo da. Nik esango nuke azken 15 urte hauetan izugarrizko diferentzia. Ni bere egunean Euskadiko Orkestan neonean ahalegindu ginen gazteekin eta kontatzen eta garai hartarako egoera ikusi. Edo gaur egungoa ez du zer ikusirik. Orduan, gogorra hori izaten da, ezta? Kasu batzutan garbi ikusten da, behar bada heldutasun falta dagoela oraindik, eta jende guzti horri animatzen die urrungo urtean ere aurkeztea, baina benetan erabaki zailena izaten da, zein aukeratu eta zein kanpoan utzi, ezta? Egia da, instrumentu guztietan ez dela hori berdin eta modu berdinean gertatzen, baina orokorrean esango nuke erabaki zailena hori izaten dela. German, zer da garrantzitsuagoa musikari on bat izateko? Talentua edo lana? Galdera ona.
hor denetarik egongo dira, iritzi asko egongo dira, nik lanean sinisten dut, esan nahi dut, talentua lanik gabe oso zaila izango du ibilbidea egitea, ezta? Hor nire oso laguna dan Joaquin Atxukarro piano joleak esaten duen bezala, ezta? Egun bat pianoa jotze zuzten badezu, zu bakarrik enteratzen zea. Bigarren egunean etxekoak enteratu die, eta hirugarren egunean mundu guztia enteratu da. Hau da, lana eta lana, ezta? Egia da talentua, batzuk zen natural hori badutela, baina talentua ere nik uste dut landu egiten dela. Eta kasu asko daude, behar bada talentu izugarri eduki gabe lanaren bitartez izugarrizko emaitzak lortzen duten. Orduan, kombinazio hori importantea da, baina nik esango nuke pisu gehiago izan dezakela lanak. Eguneroko lan horrek, ezta? Aipatu duzu, aurten 140 gutxi gora bera, berrituko duzuela, zenbat plaza hartzen ditu horrek? Bai, aurten urtero aldatzen juten da programazioaren arabera, baina aurten programazio oso zaila, exigentea, baina aldi berean oso erakargarria egingo dugu. Beraz, aurten 85 musikari izango ditugu udako egitarauaren inguruan. Beraz, hori, berrogeita bost bat izango ditugu titular eta ordezko bezala. Batzutan gertatzen da, topaketa data iristen danean, igual titular batek ezin, eta orduan aukera ematen dio ordezkariei ere parte hartu ahal izateko. Hautatuak diren gazteak, zuzenean sartzen dira orkestra barrura, edo izaten dute egokitze prozesu bat, edo zerbait egiten dute? Ez, zuzenean, guk egiten deuna da, aldez aurretik programazioa jakinarazi, hau da, entzunaldiak bukatzen dienen datorren maiatzaren 8an ja publiko egingo deu, zein dan orkestra berriaren zerrenda, hau da, kideak, eta hortik aurrera ja komunikazio baten bitartez, bialtzen diegu zein dan egitaragua, material guzia bialtzen diegu, ze hor kontuan eduki behar da, maila ezberdinetako jendea dugula, ezta? Lehen esan den bezala, badago ikasketak bukatu ditun gazteak, alde batetik, eta hori nabaritzen da, beraien esperientzian eta jotzeko moduan, eta gero eta gehiago gainean, gazte asko dugu oraindik bere ikasketetan daudenak, eta askok aprobetxatzen dute beraien irakasleekin eta pixkat lantzen juteko errepertori hori, ezta? Ze lehen esan duten bezala, ez gara bakarlariak bilatzen ari, eta hor oso importantea da, eta lehenengo galderari erantzunez, nik uste orkestra baten ekarpena eta zuzendari eta irakasleen lan horrek eta asko azpimarratzen da entzutea, ezta? Hau da, ez du bakarrik jotzea, baizik jakin musika nundik noa dijoan, irakurketa sakon bat egitea, obra bakoitzean zein dan parte importantea momentu bakoitzean, noiz fortego jo, piano suabego jo, entzun zurekideei, eta hori dena askotan beraien ikasketetan ez dute lantzen, ezinezkoa dalako, bakarrikari diralako, ezta? Orduan, hori izan daiteken ikusten, ekarpen importantenetako bat, eta bi hiru hilabete aurretik bialtzen dizkieu materialak iristen direnako prest egoteko, ezta? Ze kontuan eduki behar da, gero ensaioak, kasu hontan adibidez, 6-7 egun izaten dira, ia orkestra profesional baten plangintza izaten da. Astebete bat, eta zuzenean ja kontzertuetara. Beraz, aldez aurretik landuta espaldin badago, oso zaila izango da olako sakontasuna duten obrak montatzea, ez da. Egok laguntzen du, gero musikari hauek profesionalak izan daitezen? Bueno, hori da gure beste erronka bat, ez da leheno esan dudanean zubi izatea, beraien ikasketa eta mundu profesionalaren bitartean, bueno, horrekimen ezberdin asko ditugu, ez da? Kontuan eduki behar da,
hor egoren kide izateak baita ere, laguntzen diela gaztei irakasle internazional mailan esanguratsuak eta ezagunak diren jendearekin kontaktuan sartzea, hori oso importantea da, eta hori ez da ikusten, egunerokotasunean, baina nik uste egoren ekarpen importantenetako bat dela, eta gero lehen esan bezala, gu saiatzen ari gea inguruko, hau da, internazional mailan dauden goi mailako gazte orkestrekin harremanetan egotea, eta gero bestalde gure inguruko orkestre profesionalekin ere harremanak eta akordioak hitzarmenak lotzen jutea, bi esparrutan, bat gure gazteei laguntzeko pixkana esperientzi profesionalari hartzen jutea, eta ez dugu bukatuko euro batzuk ere irabazi ahal izateko kolaboratzaile bezala orkestra profesional batean. Beraz, hori da gure egitasmo importantenetako bat, eta gero noski ja personal mailan ere laguntzen dieu, baten batek igual atzerrira jun nahiko balu ikasketak egitea, kontaktuan jarri irakasle batekin, besteakin, entzunaldiak antolatu, eta bar. Hau da, ego ikusten dana baino askoz gehiago da. Ikusten dana da, ensaioak, kontzertuak, entzunaldiak, baino atzetik lan asko dago, eta hor datza gainera nire ustez ekarpenik importantenetako bat. 2027an 30. urte hurrena izango duzue. Zer prestatu duzue ordurako? Edo prestatzen ari zerate? Hori da, prestatzen ari gea. Leno galdetu diazunen ia zergatik proiektu estrategikoa dan ego Eusko Jaurlaritzaren ikuspuntutik, nik esango nuke hor atzetik ere beste ideia bat badagola, egitasmo bat, ezta? Eta da nolabait nazioarte mailan ere ezagutzaraztea ematea horrelako proiektu bat, ezta? Eta hori kontuan izanik eta oraindik ezin aurreratu, ze orain ari gara, baino nahiko aurreratuta daukau presentzi internazional importantea, gazte orkestrarena atzerrian, eta gero saiatzen ari gara baita ere, kide, hau da, 30 urte hauetan kide izan diren guztiekin harremanetan jartzen, eta seguruenik zerbait berezia, igual herrikoi mailan antolatu nahiko genduke. Kontuan eduki behar da, 1800 gazte baino gehiago pasa direla, 29 urte hauetan, eta jakin ez dakigu oraindik ze orkestrakin bilatu gaitezken, ezta? Baino denak baiezko esango balute, 1800 laguneko orkestra bat izango genduke. Orduan, hor ari gera, bueltak ematen. Alde batetik ohiko diren birak antolatu, atzerri mailan ere esanguratsuak diran zenbait jaialditan presente egotea, eta gero behar bada herrikoi mailan beste kutsu bat emanez, betiko urte hauetan kide izan diren topaketa bat egin alizat. Ados, adibiliko gera orduan. Aipatzen zenituen 1800 musikari horiek ibilbide profesionalari buruz hitz egiten eta non daude gaur egun? Denetarik daukau, batzuk musika utzi ere bai, baino asko daude irakaskuntzan, eta nire sorpresarako nik segimentu egiten aritu naiz azken urteetan, eta bai Nafarroako, Euskadiko eta Bilboko orkestran kide desente dago, egoko kide izandako gazteak, eta naiz eta gezurra dirudin, zenbait momentu honetan 40 bat gazte ditugu nazioarte mailako orkestra erreferenteetan. Eta ipatu ditzazket, Konzertgebouw, Amsterdam, Deutsche Sinfonie Orchestra Berlinen, London Symphony, Hamburgoko irratiko orkestra, Espainian zenbait orkestratan, eta leno esan dutan bezala, Euskal orkestetan ere, jende desente dako. Beraz, eta gaineak kontuatzen ari naiz, azken urteetan hori gero eta gehiago egiten ari dela. Eta horrek esan nahi du,
benetako talentua daukaula, ze kontuan eduki behar da horrelako plaza batetarako orkestra batean, egon daitezke ez dakit, 200, 500, mundu guziko hautagaiak, ez da, beraz oso zaila da. Postu bat lortzea orkestra profesional batean, ez da, baino askok lortu dute eta beste asko irakaskuntza mailan daude musika esparruan. Zeharrotasun ematen dizue horrek, ikusteak gehiengoa zerbaitetan dabilela izan irakaskuntzan edo beste orkestra batzuetan? Bai, haundia, ez da, ez dakit lortu ditugun emaitzak onak diren, txarrak diren, baina bai esan dezaket, hortarako txarra edo ona edo asko edo gutxi konparatu egin behar da, ez da. Eta beste gazte orkestekin konparatuz, nik uste oso gainetik gaudela, kontuan eduki behar da gaina guretako gazte asko aldi berean Mahler orkestra gazteko kide die, edo Europa maila dagoen orkestran edo Espainiko nazionalean ere kide dira, beraz, alde hortatik nik uste pozik, naiz eta batzutan eta hortan ere saiatzen gerea egotik jakin laboral merkatuak ez daukala kapazitatea orkestra munduan, talentu guzti hori erakartzeko, ez da? Orduan, asko saiatzen gea gure topaketetan eta lantzen beste irtenbide batzuk, ez da? Bai ganbara musika, bai irakaskuntza, bai intermediazioa, bai beste mota batetako musikariak, adibidez, etortzen zai burura, 25 urtetan Oskorriko biolin jolea izan dana, egoko kide izan zan, asera-aseratan, ez da? Edo Amerikar orkestratan dauden zenbait gazte, esan edete pixkana bagoaz gure helburuak lortzen, ez da? Ustez behintzat. Bukatzeko, German, zer esango zenioke orain zalantzan egon daiteken gazte bati ez dakiela saiatu edo saiatu, probatu edo ez probatu, zer esango zenioke gazte horri? Ez dezala denborari galdu eta bere burua aurkezteko. Postua lortu edo ez lortu, zeia hori bera, nik uste esperientzia hon bat dala, hau da, beste jendearen aurre jakinik atzean epaimei bat izango dela, bideo baten grabatu behar, esperientzia horrek nik uste gezurra dirudi, baino ekarpen handia ematen dio gaztei, ze askotan eta horre ere, pixkat kontun eduki behar da, ze askotan gazte bat hasten danean uste du bakarlari izango dela, edo egitasmo horrekin. Eta badirudi orkestra baten jotzea beste maila bateko musikari bat zarela, ezta? Nik uste justu alderantzizkoa, hau da, nik uste musika talde mailan egitea dagoen gauzik zoragarrienetako dala, eta alde hortatik animatu. Animatu, ze benetan pena merezi du berriz haseran esan deten bezala, bai musikalki izango duen esperientziagatik, baino baita personal mailan izaten dan giroangatik eta bai topaketetan, kontzertuak, nik uste hori intangible asko dagola, gerora hor geratzen dienak, ez da? Beraz, gure aldetik behintzat bultzatu eta animatu, oraindik astebete geratzen da, entzunaldietara aurkezteko eta hemendik luzatzen diet gonbidapena. Eta benetan gure aldetik zuei benetako eskerrona izan dezuen disponibilitateagatik guri altaboz hau jarri ahal izateko. Eskerrik asko benetan. Mila esker zuei, gure partetik ja bukatuta dago elkarrizketa, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Esfortzu eta pasio eta gogo asko jartzen ari garela proiektu honetan, gusto ematen du gazteek daukaten energi hori, arazo askotan izaten da frenatu beharra, ez da? Orkestra profesionaletan egoera beste bat izaten den bezala, gazteekin askotan kontenitu egin behar, ez da? Baina hori da gazte izatea eta benetan nik behintzat eunetik eunea sinisten duten proiektu bat da, eta hori ustez nabaritzen dela gero botatzen diogun ilusioa eta poza, eta gehien bat irakasleak berak ere esaten digute, ez da? Aurrekontu aldetik eta oso humilak eta xumeak gea, baina alderantziz nik uste ilusioa eta pasioa eta hori
dudarik gabe. Ba, mila esker German etortzagatik, plazer bat izan da zuek hemen izatea, eta behar dezunerako, beso zabalik jasoko zaituztegu. Mila esker, benetan. Hurrengora arte. Agur. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.